Garazi Albizua naiz, santurtziarra, idazlea, duela gitzi ikusi nuen zelan udalbiltzak ekimen baten berri eman zuen, geuretik sortuak, eta ikusi eta esan deban, onkin apuntatu behar naz honetara, ez? Oso proiektu ederra da, eta egin beharreko guztiak egin ostean, Leitza egokitu zait, eta orain hemen naiz. Leitza, gure herria, ikusten den bezala, mendiz inguratuta dago, Nafarroa garaian dago, Gipuzkoakin muga ikendo, 3.000 biztanle inguruko herria da. Tradizionalki abeltzaintza izan da motore nagusia, baina 50 urtetik ona herri industriala dela esan genezake. Mikromitologiaren inguruko proiektu bat egin nahi nuen, eta izan zen Leitzara heldu eta ikusi eta harritu harriak duen presentzia horrekin, ez? Beraz, harriaren kontakizuna nahi dut, historio mitologikoa egin, jentileak direla eta edo, baita harri jasotzailea eta harriaren arteko harremana hori behitu, eta hola 4-5 kontakizuna handi egin, danak hori guztiak harriaren ikuspuntua hartuta. Garazik egingo duen lanak onurak ekarriko dizkiola dudike gabe, Leitzako kondairak, historia, mitologia jasoko dituelako bere liburuak, eta horrek bere horretan onurak ekartzen dizkio Leitzari. Kulturaren aldeko apustu egin nahi dugunez ere, Leitzako udaletik, geuretik sortuak proiektuak sortzen duen zirkuito horretan egoteak ere, laguntzen digu helburu hori lortzen, ezta?